Egunon, txuta ez. Bueno, goz guztien nahi gantzuten hitzak garantzun dira akela. Eta patronalak badaki semantika eze garantzunakan. Egia nada, behitzak eta errealitateak askotan ez dakela zirin musikan. Hau da, bizatzen duten egin malguntasuna, zen nahi dute ba, lan ordu gehiogin, ordu estra sartu, kalendario modifikatu, bizatzen duten egin ba, nahi dutela reestrukturazio bat, nahi dute jende kaleratu, edo ez dut tenen gardentasuna, edo dut hitz egin, bueno, informazio bat nute, informazio hori izan da, inondik inoa ez kuestionatu, ez informazio gehiago eskatu. Eta kultura berria ez dut tenen enpresak, bueno, nahi dut esan, emerezio, emezatziaren mendeko enpresa bat nahi dutela, nahi dute langileak banaka, isilik eta beldurtuta. Eta banan ez bezala, ziren horren, bueno, kultura sindikala edo sindikatuak betian egon dira. Ela gehiengo izan da urte askotan eta hitzarmenetik hitzarmenea lan baldintzak hobetzen joan ginen, hau da, lanaldia murriztuz, eta egoera beti kapitian gora lortzen. Zer gertatu zen, bueno, 2011 urtean, krisia hitzaki hartuta, elak zituen orduan post delegatu, eta laren bi delegatu egin egiten genuen, eta negozatzea tobatze zen, enpresak eta zegoen orduan, bere plataforma bat. Eta plataforma hortan ez zuten, ba, berrogoi ordu lan gehiogin, soldata jetxi, eta, bueno, ba, guk, ba, horrekin konforme egotea. Garbi zegoen guk konforme egin zinela ongo eta zinen egon. Horren kontra egon ginen, bagenekien ez zela momentu honena rebindikatzeko zerbait, baina bintzat ez egon onartuko dako ba, atzela pausu bat. Oda. Azken egon mar urtetan lortu zena, baina ez zuten momentu bat ikan bestia, zapustu. Garbi gauza da, ez dut lortu nitze egiten eta ez zen mehatxuak, ziren, ba, txantaiek, zaten zuten, ba, ela korrugadoz, ba, korrugadoz da beste azerie bat zona azpeitian, ziren hor askoetian do, eta azpeitiko azerie bat itzi izan, eta zaten zuten, elak itzi zuela azerie hori. Kontu izan, elak zituela bi delegatu, la bost delegatu, eta independientiak zei delegatu. Hala, enpresak ez zitu sindikatu itzitzen, elak baldin bazituen sortzi delegature, ez zuen elak itxiko. Baina, ba, hori zaten zuten, gutxi itxi genuen enpresa hori, bi delegatukin. Eta guk ardu dakagu enpresak ez dira izten lan baldintzak egitik anu, Roman. Ba, ziginan horren kontra, eta jendele izatu dira lan baldintzak egin duzten enpresa txizia, ba, eta lan karga, ba, bajo egotean. Ba, enpresak ikusi zuenean, ezin zuela gurekin, ziren zuen. Ba, gaur egun, ahosa hor daun ditza erabiliz, ba, trifatxitu hartu, hau da, komisionez UGT eta uso hartu, eta erabili, ba, bere mezua, horrein lik eta bortitzago saltzeko enpresa barruan. Ezen esaten enpresa txiko benduela, eta gainera helak hori nahi zuela egin, ba, bere bueno, ba, indarra ba, jendeen aurrean egiteko, delegatuak ez zutela ezukela ardurik antz, nahi zeta enpresa txiko horrengo gunean lania jarriko genituela helan, eta bar, eta bar. Hala eta guzti, bueno, ba, mantendu ginen gurean, eta ezin duen, ba, atzera pozu egiten, behar rebentikazioetan, eta bere nahi zuten hitzarmenean. Eta enpresan azkenengo mohimentua egin izan zen. Zat zuten, bueno, ez behar nion hartzen hori, balankarga guztia egon zutela Kantabriara, eta gainera, ez behar nion hartzen hori, kontratu releuak ez zirela egingo askoitian, eta orduan, jende egin beharko zula lana, iruro goita guazpulte arte. Txantai bat zen, mehatxu bat zen, dukerin hon hartzen, baina UGT guztok eta komisionezek, ba, enpresen laguntzenekin, firma behitu zituzten, eta asamblea egin zuten. Asamblea horreta, esan genik gure jendiari, ez juteko eta ez parte hartzeko, baina asamblea hostian, hauek itzarmena sinatu zuten. Zer pentsatzen egin guk, itzarmen hori izango zela minorian sinatutakoa, eta baten batek nahi duen bezin aplikatzea, ba, deritu nireko zela. Baina hauek, demokrazia eta matematikak, ba, ez dituzte ondo kontrolatzen, eta egin zuten, itzarmen orokor bat egin. Guk hori ikusita, demanda bat sartu behendun eta irabazi genuen. Eta hitzarmen hori atzera gota zen, ezin zen hitzarmen orokor bat izan. Enpresa zerratu egin zen, eta zer egin zuen, aitzaki bat hartu eta gure afiliatuak kalera gota. Hori ikusita, guenien labaina eta zen genio ezu. Hau ikusten ostia, ma, mobilizazioekin beretau, kale hartin berrea, eta enpresa galditu behar dugu. Labek, ba, askotan egiten duen bezala, entzun, bueno, guantxe eta momentua, gure jendek nintzen behar deo, ba, bizkat, alde bat gabeitu, eta ez un konfronta horrekin. Orban, bagenekin jurikoki espien prozedante da zela, baina ezin genuen lortu berriz ere bueltatzea langile lanera. Eta hortan, bueno, ba,
nahi eta helako direzioa bilera ez xamur bat hori zuten ba, senoreko direzioakin eta horren ostian, ba, segontu betu zen, ba, gauzatu da gurekin bizunela jokatu eta berrize buelta bentzak. Gauzakola, ja, irurte bat zuzia eta enpresa zein txun, bueno, beste mugimendu bat. Hau da, bazekien gehiengoa garantzitsua zela eta gehiengo horren kondera jun behar du. Hortako entzitun, irurte bat eventu hartu eta esan, haute eskundetan, hortatu behar zuela, edo komisanez, edo bete, edo uso. Eta, 2004 pasatu zenean, baiak gehiengoa zin horkan, ela eta labak eta zituen, ba, komisanez, uso eta UGT. 2004an, sinatu zuten itzakuen bat, berrogoi ordu behir lan egiteko, eta soldatak etxilek. 2006an, berdin gertatu zen, sinatu zuten itzakuen bat, igoerakin lanaldiena, eta soldata kongelatuta utzita. 2019an, tokatu zen berri zen negoziatzea. Eta gu, bueno, baneukan, esperantza pixkat, 2018an, hautezkunde izan da azaroan, lortzia berri zen gehiengoa, eta berri zen lortzia, bueno, baitzaroen bat, ba, hobetzen zituena lan baldintzak. Enpresak ere bazekien hori gertazitekeela, eta zer entzun, ba, ustaian, oporretako bi egun falta zirela, bitu zen, hiru hobekin, eta egun batean sinatu zuten modifikazio bat, hitzarmenarena, bost urterako. Hau da, 2019, 20, 21, 22, eta 23. Berriz ere, 16 ordu gehiago lan egiten, hau da, ziren horren lehen 35 ordu euskal, eta bain, ditu ditu, ba, 80 ordu gehiago, guandala, 8 urte baino. Txora bera, 80 ordu gehiago. Eta, etzin ez da, bermatzen kat behien higo eran. Hori, prentzan, prentzan, esan ez, zala ikierrezko akordioa, eta bera, eta bera. Baino, kontu izan, 24 ordu tan egitu dut akordioa, ez dut eusten gure afiliatuko enbiltzen, plataformak egiten, asambleik ez dago, hau da, demokraziaren kontzeptua, ez dakin joan dikin. Karo, hori dana ikusita, ba, harri garen ez antzan gainea, horren ostian, aldei du mantzola, sari bat. Batio, saritu iten du, esan ez, dala, el modelo de nueva cultura de empresa. Hori xe da, empresa kultura berri hau nahi duna adegik. Eta, bueno, ze ondorio atatzen dira sortzi urte betan, hori maten duak sortzi urte betan, sufriu bakar gendeula. Berri gana, azaruan hautezun dugu izan zian, eta azaruan berezek gehien gogea, ziren horretan, hori da, ba, gure lanak, ba, askotan, gogorra da, eta negarri da, ba, bai patronalak eta bai langilek badakite, burro dela beti onian eta txarrian. Eta bukatzeko, ba, bertako protagonista dianak eta bertan dobena Juan Mariri, Bakala, Borja eta Iturrintzako, ba, txalo.